Gipuzkoako landa ingurunearen iraunkortasuna sustatu eta bermatzeko helburuarekin lanean dihardu Landaola Federazioak. Orain, landa garapeneko proiektuei errekonozimendua egin asmoz, Landaola sarien 6. edizioa antolatu du. Kaixo, egun on guztioi eta ongi etorri Landaola sarien 6. edizio honetara. Ikusi duzue, benetan toki polita ederra, paregabea aukeratu duela Landaola sarien 6. edizio honek, bere sari emate ekitaldi hau burutzeko. Berastegiko udaleko ganbara eder honetan aurkitzen gara, gaur estrenua dugu guztiok ere, eta uste dut atzo, lehen Amaia Azkue alkateak esan digune bezala herritarrek ikusteko modua izan zutela, eta gaur gu guztiok estrenatzeko aukera dugu. Beraz, toki ederra aukeratua aurtengo honetan sari banaketa honi ekiteko. Aurretik aipatuta bezala, landa garapeneko ekimenak saritzen eta aitortzen dira Landaola sarien bidez. Hain zuzen ere, 4 ekimen ezberdin dira gaur sarituko direnak. Erakunde pribatu baten ekimena, erakunde publiko baten ekimena, landa eremuan emakumeen saria ere ezagutuko dugu, eta ibilbideari saria ere bai, pertsona edo entitate batek urteetan egin duen lana eskertzen duena. Hoietxek dira gaur hemen ezagutuko ditugun sariak, Landaola Federazio osatzen duten Gipuzkoako 6 landa garapen elkarteen artean antolatutako sariketa da hau, eta bertan aurkezten diren ekimenak modu ezberdin batzuen bidez baloratzen dira. Nola? Esango dizuet, alde batetik proiektuak eredugarri izateko baldintzak aintzat hartzen dira. Eragiten dion inguruneari landeremuko biztanlengoa ere kontutan izaten da, sortzen dituzten lanbide edo lanpostu kopurua ere bai, eta zabaltzeko duen aukera edo izan dezakeen oihartzuna ere aintzat hartzen da proiektu edo ekimenak baloratzeko orduan. Hauetxek dira aintzat hartzen diren puntuak, ekimenak baloratzeko orduan, eta saritua zein izango den erabakitzerako garaian, eta baita, ekimen hau garatzeko orduan landa garapenarekin edo landa garapen elkarteekin izan den lankidetza. Izan ere oso garrantzitsua da erakunde eta instituzio ezberdinen arteko lankidetza, eremu pribatua eta eremu publikoen arteko lankidetza, horrek ere badu garrantzia eta nabarmena, eta hori ere saritu nahi da. Eta sariekin hasi aurretik, esan dugu, toki ederrean gaudela gaurko honetan, Berastegin eta bertako alkatea den Amaia Azkuek ongi etorria eman nahi dizue. Beraz, Amaia, zeurea da hitza. Eguerdion guztioi eta ongi etorriak Berastegira. Izarok bere hasieran aipatu bezala, gaur estreinatzen ari gara. Berastegiko udalak 10 urteetan zehar aurrera eraman duen eraikinaren eraberritze lanen azken fasea. Udaletxeko ganbara. Erabilera jakinik ez duen espazioa eta ekintza ospakizun zein ikuskizun asko bertan gauzatzeko aukera ematen duena. Egote hutsa ere gustora egin daitekeen lekua. Guztira, 2322 metro karratu ditu eraikinak. 5 solairutan banatuta eta 1731 urtean amaitu ziren eraikitze lanak. Geroztik, hainbat erreforma izan ditu, teilatu eta teilatupean esaterako, naiz eta gaur agerian dauden hainbat egurrek 500 urte badituzten. Azken hamarkadan, eraberritze integrala izan du. 2009an, Euskal Kultura Ondarearen zerrenda orokorrean kultura ondasun monumentu gisa inskribatua izan zen. Urteetan zehar, garai ezberdinetan, erabilera asko izan ditu udaletxeak. Kartzela bertan egon zen, kontzejua ere bai, ikastetxea ere bai, eta etxe bizitza gisa ere erabilia izan da. Gaur egun aldiz,
herritarrontzat herriaren erdigunean aurkitzen den eraikin prestigiatua da. Zerbitzu asko bertan jasotzen ditugu. Mediku eta erizain kontsulta, postaria, udal administrazioa, elkarteentzat elkargunea, liburutegia edota eskolaz kanpoko ekintza ugari gauzatzen dira bertan. Egunerokoan sortzen zaizkigun behar ezberdinei ere zerbitzua ematen digularik. Ezinbestekoa dugu eraikina, herritarrei irekia, herritarrentzat irisgarria, herritarrok gure sentitzen duguna. Guzti hau aurrera eramateko, udalaren baliabide ekonomiko propio ez gain, erakunde ezberdinen laguntza jaso dugu. Aholkularitza zein diruz jasotako laguntza. Eskualde, herrialde zein erkidegoko erakundeena. Hauetareko ordezkariak bertan zaudetenez, eskerrak emateko aprobetxatuko dut. Tolomendi, Gipuzkoako Foru Aldundiko sail ezberdinak eta Eusko Jaurlaritzako sail ezberdinak. Guztion beharra badugu, eta elkarlanean gauza politiak eta beharrezkoak direnak egin daitezkenaren adibidea da Berastegiko udala. Niretzat, ohore bada, herrian gisa honetako ospakizunak izatea. Eskerrak eman nahi dizkizuet, Landaolako junta osatzen dugun taldekideei. Hasiera bateko proposamena aldatu eta Berastegin ekitaldi aurrera eramatea ahalbideratzeagatik. Ospakizunak gaur izateak berriz, aurretik dugun asteburu berezia borobiltzen digu. Artzain kultura asteburuari hasiera emango diogu gaur bazkalostean. Berastegin urte luzeetan hartzantzak izan duen garrantzia ezagutarazi eta balorean jartzeko 3 eguntarako egitaraua prestatu dugu. Herriko hartzain mahaiko kideek, antolakuntzan burubelarria aritu diren herritar talde batek eta Berastegiko udalak antolatutako asteburua. Honez gain, datozen egunetan, herritar asko auzolanean arituko dira antolakuntzakoekin batera ekintzak aurrera eramaten. Luxu bat da, beste behin ere, herrian ekintzak antolatu eta elkarlanean aritzeko jaso dugun prestutasuna. Asteburuan, gonbidatuta zaudete, zuek ere bertara etortzea. Gehiago luzatu gabe, gaurko eguarte hau gozatu dezagula eta tarte pozgarri bat igaro dezagula guztiok. Mila esker, Amaia, zure ongietorriagatik eta, toki ederrontaz gozatzera gonbidatzeagatik. Eta Amaia Azkueren ondoren Landaola Federazioko presidenteari egin nahi diot deia ona etorri daiten, berak ere ongietorria emateko. Ana Maria Izagirre da Landaolako presidentea eta berak ere hitz batzuk eskainiko dizkigu. Nahi duzunean. Egunon danoi, eskerrik asko etorri zaten danoi, eskerrik asko instituzioai posible egiten dualako, horrelako ekintzak egitea, baina benetan eskerrik asko manai neoke gure landagunean lana egunen nahi dan jende horrena nahi, basarritarrak ez nahi, eta baita ere bolondrezean lana egiten duen elkartetatikan, bai landa garapen elkartetan, sindikatotan, gure elkartetan, egunero lan egiten du nahi. Gero diputazioai eta Eusko Gobernuei baita ere, berean launtza eta eguneroko ikuspegila aurrea emateko benetako launtza behar dugu eta launtza hori espalitzengo igual basarritarria ez ginak izango eta beste gauza askorez. Benetan eskerrik asko, honean jokarri duen gure atxona monai eta egunero lan egiten dezu nahi. Eskerrik asko danoi. Ana Mariak komentatu duen bestela ez, jende askoren lana eta bolondrez lan hori beharrezkoa izaten da edozein ekintza batez ere landa eremuan aurrera eramateko garaian, baina baita berak esan duen bezala ere, instituzioen eta erakundeen lankidetza eta sustapena ere. Hemen dugu Gipuzkoako Foru Aldunditik etorria, horren adierazle Jon Ander Azpiroz, Landa udalerrien garapenerako zuzendari nagusia, eta ondoren berari luzatu nahi diotitza. Egunon. Eskerrak eman ezazin nahiko nuke gaurkoanik ere. Eskerrik asko Eusko Jaurlaritzari, Landa garapeneako
ia lor gehienetan bide lagun izate deulako. Eskerrik asko Landaola Federazioai, landa garapen elkarte guztik banan egiteko modu bateak uste dute, eta hori federazioa trasladatuta, danantzako eredu izan beluken lan itxeko modu bat erakusten digulako. Anak esan du, erakundetatik emate duen bultzada ezinbestekoa dela, baina erakundetik emandako bultzada ere alperrikakoa da, zeinek hartuik ez balima dao, eta eguneroko hortan inorrez balima dao. Eta nik eskerrik asko emaneko nioke baita ere kaskontan berazteiko udalai, lehen ere esan du jot, baina erakustegatikan herri txikitan ere posible dela, olako ekintzak egitea, olako jardunaldik egitea, eta horietarako aurrenengo gauza behar dena, behaiek sinistia dela. Sinistia dela olako ekintzak egiteko posibilitatea badaola. Markatuko jate, Zumarrako alkatiak, Hondarribikoak, Zarauzko zinegotziak, baina herri txiki dian ez gure egitzekoetako bat, bai aurren aztuek sinistu berrezu, ikusiet Iñaki, ikusiet Nekane, eta eskerrik asko Amaia eredu izateagatikan. Aprobetxatuko nuke tarte hau, baita ere, azpimarratzeko Gipuzkoako Foru Aldundian apustu garbila dela lehen sektorian alde eta landa garapenan alde itxia. Eta ezinbestean herri txikin alde itxia, ez? Eta ez dakagu inoa jun berrikan, bai ekintza hau, bai jardunaldi hau, bai astebukara honetan organizatu ezuena eredu dira, baina baita ere urte guztin zehar, eta ikustetxut Javier, eta ikusi leheno Axel, Goilarre programan bidez, Gorosmendi, hemengo mendi baten, itxen nahi dan lankidetzazko lanketa, elkarlana benetakoa eta lurrekua. Hitzetazitik eragotago, bertako ganaduzalekin elkarlanen egiten da lanketa. Nik beraztegira desentetan etortzen naiz, A15-etikan, eta Gorosmendiko gain hori, oendala urte batzutan, mentzat ikusten nun oso zikina zehola. Gaur egun, zorionez ikusten dut garbi, kudeak eta eraginkor batekin, eta gaina bertako ganaduzale laguntzaz. Azpimarratu nahiko nuke urte guztin egiten nahi dian lana. Besteik gabe, eskerrik asko. Eskerrik asko zuri azpido zirana, begibistakoa da. Herri txikiak bai, baina ez eskaxak. Jarrai dezagun eta instituzioekin jarraitzeko, hain zuzen ere hemen dugu gurekin Eusko Jaurlaritzako landaren eta itsasertzaren garapenerako eta Europar politiketako zuzendaria den Jone Fernandez, eta berari luzatu nahi diot orain hitza. Jone, nahi duzunean. Bueno, egunon, eguerdion, hobeto esan da, guztioi, eta ongi etorriak, Landaola sarien ekitaldi honetara. Eskerrik asko, lehenengo eta behin, Landaola Federazioaren barne zaudeten landa garapen elkarte guztiei. Alde batetikan, Eusko Jaurlaritzari Landaola sari banaketa ekitaldi honetan parte hartzeko luzatu diguzuen gonbiteagatikan. Eta hain interesgarria den, saio hau antolatzen jarraitzeatikan, esan dezuen bezala, 6. edizioa. Hemen gaudenok, usteet, gure landa eremuak bizirik izatea nahi ditugula. Eta horretarako denok bakoitza gure esparrutikan, horren alde lan egiteko gure hasiak jartzen ari gara. Baserritarrak, esan da bezala, enpresa pribatuak, emakumeak, gazteak, udaletxe, erakunde eta elkarte desberdin asko gaude lan honetan. Eta gutariko askorentzat landa eremuan jaio eta bizi izan garelako, eta baita ere gure guraso eta itonamonak, Anamarik esatezun bezala, horrek sortzen dituen sustraiak oso sendoak eta sakonak direlako. Eta beste batzuk, naiz eta bertan, igual jaioak ez izan, landa eremua aukeratu duzuelako zuen bizitza edo enpresak bertan garatzeko. Baina ziur nago, denok gaudela ados, eremu hauek erakargarriak izaten jarraitzeko, garrantzitsua dela, alde batetikan bertako bizitza kalitatea hobetzen joatea, azpiegitura, zerbitzu egokiak eskainiz, gaur hemen bertan ikusten egian adibide politxa bezala, lan aukera desberdinak bultzatzea, baina beti ere, eta hau azpimarratu nahiko nukenik ere, lehen sektorearen funtsezko papera aldarrikatuz eta beraz bere etorkizuna ziurtatzeko lan eginez. Baita ere gazteentzat aukerak eskaintzeko bertan bizi eta lan eiteko. Eta emakumeen papera nola ez aldarrikatzea, uste dut baita ere ezinbestekoa dela. Hori dela eta gure herrian landa ingurugunearen alde egiten ari den lanaren errekonozimentua egitea oso garrantzitsua dela uste dut.
Lan hori balioan jarri, gizarteratu, bai bertako biztanleentzat, baina baita ere hiritakoentzat. Kasu honetan, Gipuzkoako landa eremuaren dinamismoaren erakusleioa gaur egun hemen egingo duguna izango delako. Eta Landaolako landagarapen elkarteko arduradunak ondo dakizue momentu berezi baten murgilduta gaudela, proiektu berri asko martxan elkarrekin jartzen, hoien artean landa garapen legearen implementazioa, baita ere Europar epealdi berri bat, eta hori dela eta estrategia askoren diseinuan, diru laguntza lerro berriak baita ere prestatzen, eta errekonozimenduak egiteko eguna denez, nik ere aukera hau aprobetxatu nahi dut, zuekin egiten ari garen elkarlanagatik eskertzeko, eta ditugun erronkei ilusioz bultzatzen jarraitzeko animatuz. Eta, bukatzeko gaurko ekitaldian 4 pertsona edo erakunde izango sarete sarituak, baina hautagai guztiak zoriondu nahi zaituztet gure herrien alde egiten ari zareten lanagatikan. Beraz, zorionak guztioi, eta eskerrik asko. Mila esker, zuri Fernandez Anderea. Eta orain ekin diezaiogun gaurko ekitaldiko muinari, ardatzari. Landaola sarietarako, landaola osatzen duten 6 landa garapenerako agentziek beraien hautagaiak aurkeztu dituzte lehenengo fase batean. Modu honetan, erakunde pribatuen arloari dagokionean 5 proiektu izan dira hautatuak. Ezagutu ditzagun. Erakunde pribatuaren arloan, hauek dira Landaola sarirako hautagaiak. Behemendi elkartearen eskutik, Bordazar baserria, familia erreleboa, ekologiko eredura transformazioa eta eraldaketa salmenta zuzena. Bordazar baserria Errenteriako San Marko mendimagalean kokatzen da. Iñaki Zapirain izan da baserriaren buru azken hamarkadetan, eta bere eguneroko lana esne ekoizpenean oinarritu da. Ekintzailea izan zen esne pasteurizatu ekoizpenaren zati bat esne makinatan saltzen. Belaunaldi erreleboaren garaia iritsi da Bordazar baserrira, eta behi esne ustiategiaren erreleboa Iñakiren semeak Aitorrek hartu du. Magisteritza ikasiarren gogo biziz ekin dio lanari eta hainbat proiektu jarri ditu martxan. Esne makinen bidez hasitako bideari jarraituz, etxean ekoiztutako esnearekin jogurtak egiten hasi dira, zuzenean saltzen dituztelarik. Esne ekoizpena modu ekologikoan egitea du helburu, eta une honetan transizioan ari dira lanean. Debagaraia elkartearen eskutik, Ereindajan Bergara, ikasbidaiko otarren proiektua eta Angiozarko eskolako jangelaren antolaketa. Ereindajan Bergara, debagoienean hurbileko eta sozialki justuak diren kontsumo ereduak garatzeko proiektua da. Nekazal eredu agroekologikoa bultzatzea dute xedea. 2 denda topagune dira lan eremu nagusiak, baina baditu beste eremu batzuk ere, jantokiak edo tokiko elikadura mahaiak kasu. Ereindajan Bergarak eskola eremuan eskualdeko produktuen horniketa integratu dituen 2 ekimen garatu dituzte. Alde batetik, Angiozarko eskola komunitatea eta Ereindajan Bergararen artean, Angiozarko eskola txikiko jangelan tokiko eta sasoiko menuak eskaintzeko lanketa bat eginda. Bestetik, Gabonen atarian ohikoak diren ikasbidaiko otarren proiektua garatu da Mariaren Lagundia eta Arantzadi ikastetxeekin. Debemen elkartearen eskutik, Asier Lizarralde eta Ane Munin, Lizagazar Sagartokisa. Lizagazar proiektua 2019an sortu zuten Asier Lizarraldek eta Ane Muninek sagarra eta sagardoaren eremutik lehen sektorea biziberritzeko asmoz. Lizagazar Sagartokisa sagarrarekin era ekologikoan esperimentatzeko gune bat da. 3,5 hektareako sagasti zabalean bertako 15 sagar barietate ezberdin landatu dituzte. Sagastia esperimentu ezberdinak egiteko baliatzen dute.
Barietate ezberdinek naturalki polinizazioan duten eragina aztertu edo biodibertsitatea sustatzeko ekintza ezberdinak aurrera eraman. Sagarretik hainbat produktu ekoizten dituzte. Sagardoa, sagarztukua, sagar ozpina, sagar dultzea, sagar mermelada, sagar purea, sagardo destilatua eta sagar zukuz ekoiztutako artisau, madalena eta bizkotxoak. Goimen elkartearen eskutik, Erbel, Erle Beltz Azleen elkartea. Erle Beltz Azleen elkartea 2018an sortu zen Euskal Herriko zenbait erlezainen eskutik. Erbelen egoitza Zaldibiko Goizan eraikinean dago eta egun 45 bazkide inguruk osatzen dute. Erbel elkartearen helburu nagusia, Apis mellifera iberiensis bertako erle beltzaren alde aritzea eta arrazaren kontserbazioa eta hobetzea dira. Hazkuntza programaren bitartez, ezaugarri desiragarriak dituzten erreginak aukeratzen eta hazten dituzte, eta ezaugarri ez desiragarriak dituztenak baztertzen dira. Bertako baldintzetara egokitutako erleak erabiltzen dituzte, eta hainbat proga egiten dizkiete erreginen balio genetikoak eskuratzeko. Balio horien arabera aukeratzen dira hurrengo belaunaldiko erregina amak izango direnak. Taldean egiten dute lan eta lortutako hobekuntzak talde guztian zabaltzen dira. Egitasmo hau berritzailea eta aitzindaria da Euskal Herrian eta baita Frantziar eta Espainiar estatuetan ere. Honen originaltasuna, bertako erle beltzaren hazkuntza programa, balorizazio ekonomikorako tresna gisa osatzea da. Erlea berari balio erantsia ematea du helburu bere balio ekonomikoa handitzeko. Urkome elkartearen eskutik, Ibarbi Errezil Sagarra Kooperatiba. Elkarte izatetik, kooperatiba izatera eraman duen ibilbidea. Ibarbi Errezil Sagarra Kooperatiba, Gipuzkoako tokiko sagar barietate ugariren artean, nabarmenena den errezil sagarra berreskuratu, mantendu, garatu eta ezagutarazteko asmoz sortu zen. Elkartearen helburua, barietate honen ekoizleentzat eta bezeroentzat erreferente izatea da. Ekoizleentzako laguntza eta sustapen puntu izan nahi dute, eta genetikaren berreskurapenean eta hobekuntza lanean ari dira proiektu berriak aurrera eramateko. Tokiko kontsumoa bultzatu nahi dute eta kontsumo ohiturak aztertu horietara egokitzeko. Honela, errezil sagarra hainbat formatutan nola merkaturatu daitekeen aztertzen dute maiko sagarra, zukuak, pureak, marmelada edo sagardultzea. Hauetxek badaora, Landaola sarien 6. edizio honetako erakunde pribatuetako hautatuak izan direnak. Eta erakunde pribatuaren arloan irabazlea da Erbel, Erle Beltz Azleen elkartea. Txalo bat beraientzat. Saria banatzen, Ana Izagirre, Landaola Federazioko lehendakaria eta saria jasotzeko uste dut hemen ditugula Erbeleko ordezkariak gerturatu daitezela mesedez. Egoitz Galarraga, ez da? Bai? Elortza? Galartza. Galartza, barkatu. Galartza, bai, a ber, hementxe Erbel, hau. Txin dezaket, ez? Bai, noski. Bueno, lehenengo gauza eskerrik asko Landaola Federazioari, saria emategatik, esan nahi duelako egiten dugun lana iristen ari dela, ez da, erakundeetara, eta horrek pozea ematen digu. Eta bazpare idatzita ekarri dut, esan beharrekoa, azti noizait esan behar dudana, eta orduan nahiago dut irakurtzea, bai. Orduan, bueno, gure helburu nagusia, Erbelen helburu nagusia, bertako erle arraza sustatzea da, genetikoki hobetzea, ezaugarri positiboagoak izateko erleak lortzeko. Erleantzako, beraintzako eta erlezainontzako ere bai. Nahi ditugu erle mantsoagoak, emankorragoak, gaixoitasunei erresistenteagoak direnak, eta hortarako hazkuntza programa bat abiatu dugu.
bazkide guztion artean auzolanean egiten dugula, neurri handi batean, eta beste ganaduetan egiten den antzera funtzionatzen dugu. Ardilatxetan egiten duten bezala edo esnebeietan egiten duten bezala. Berezitasun batekin gureak intsektua direla, ezta gure ganadua intsektua dira. Gure jarduna burutzeko bidelagun onak topatu ditugu azken 5 urte hauetan, Erlezainak eta Erlezen elkarteak batetik, Neiker eta Euskal Herriko Unibertsitatea ere ordezkagu bidelagun, Eusko Jaurlaritzaren laguntza bat ere badaukagu, eta nazioarteko aditu, institutu eta unibertsitate desberdinekin ere harreman estua daukagu. Oso denbora laburrean aurrera pauso handiak egin ditugu eta lehen emaitzak ikusten hasia gara. Guk uste dugu bertako erlea, bertako erle beltza arraza altxor bat dela guretzako. Eta ez beste erleak baino ezaugarri hobeagoa dituelako edo hobeagoa delako, hemengoa delako baizik. Eta hemengoa dela izateak esan nahi du, erabat egokituta dagoela bertako baldintzetara. Hau da erle bakarra egokituta dagoena hemengo baldintzetara. Eta horregatik iruditzen zaigu altxor bat dela, ezta. Baita ere, dibertsitate genetiko oso handia dauka, hori oso importantea da, gaur egungo aldaketa, bizi dugun aldaketa klimatiko honen baitan. Horregatik nahi dugu defendatu ahalik eta tresna eraginkorrenekin erle hau. Gure lema da erabiliz kontserbatu. Horregatik nahi dugu erabiltzeko hobetu. Kanpoko erle arrazen erabilera ugaritzen ari da azken bolada honetan. Eta hau da daukagun arazo handienetako bat. Gaur egun oso erraza da, gure ustez errazegia, kanpoko arrazetako edozein erregina erosi eta ekarri eta Gipuzkoako edo Euskal Herriko edozein erlategitan erabiltzea. Hori egitean, ezinbestean bertako erleekin gurutzatzen dira kanpoko arraza horiek, eta bertako erleen geneak desplazatu egiten dituzte. Gurutzaketa hori gertatzen, hibridazio gertatzen da, eta orduan baldintzetarako egokitasun hori galdu egiten dute hemengo erleek, konportamendu aldatu egiten dute, eta erlezainontzat ez dira hain desiragarriak izaten. Arraza bera arriskuan jartzen da. Egoera hau gertatu da gure inguruko beste herrialde batzuetan, Alemanian, Frantzian, Bretaña handian, galdu egin dituzte tokian tokiko beraien erleak, eta ez genuke nahi guk horrelakori gertatzerik gure erlearekin. Momentu honetan, kanpaina bete-betean gaude, kontzientziazio eragin nahi dugu erlezainengan, erakundeengan eta baita ere gizartean oro har, ezta. Neurri zehatzak hartzea eskatzen dugu, gure bertako erlebeltza babesteko eta kanpoko arrazen erabilera arautzeko. Eta bukatzeko, ez da erraza aitzindaria izatea arlo batean, ez da, gu horrela gara, bidea norberak egin behar du, ez dakigu askotan aurrean zer topatuko dugun, baina erbeldi garbi daukagu ez bide hori egin behar dugula eta hau tokatu zaigula, eta pentsatzen dugu erakundei administrazioari ere aitzindaria izatea tokatzen zaiola. Guk ez badugu babesten bertako erlea, nor babestuko du bestela. Eskerrik asko. Zorionak Erbel elkarteari eta egiten dezuen lan bikainari, nola ez. Euskal Herriko arraza mantendu eta erreginen dinastia hori, mantentzea eta ez gurutzatzea, hori garrantzitsua. Bueno, bajarrai dezagun, gaurko sari banaketa ekitaldi honekin, eta orain, erakunde pribatuetatik, erakunde publikoetara goaz. 6 dira, eremu honetan, eremu publikoan, hautagaiak direnak. Ezagutu ditzagun. Erakunde publikoaren arloan, hauek dira Landaola sarirako hautagaiak. Behemendi elkartearen eskutik, Hondarribiko udala. Bidez bide, Hondarribiko landa eremurako eskaripeko garraio zerbitzua. Bidez bide, eskaripeko garraio zerbitzua da. Hondarribiko landa eremuetan edo hiri ingurunetik urrun bizi diren adinekoentzat zein mugikortasun arazoak dituzten pertsonentzat egokitua. Programa honen helburua, landa eremuan bizi diren herritarren isolamendu fisikoa, geografikoa, soziala eta pertsonala murriztea da. Adineko pertsonei eta mugikortasun arazoak dituztenei,
eguneroko jarduerak egiteko aukera, hala nola erosketak, kudeaketak, liburutegi zein udal zerbitzuak eta osasunaren jarraipen egokia egiteko osasun zentroetarako sarbidea erraztuko duena. Zerbitzua doakoa da. Asteleenetik ostiralera dago erabilgarri eta 24 ordu lehenago deitu behar da. Deba Garaia elkartearen eskutik, Zubillaga Oñati hiltegia. Haragiaren balio katean, hiltegiko zerbitzua hobetzen. Zubillaga hiltegia 1983an sortu zen, eta 2008tik Debagoienako 8 herriek eta Zumarragak, Legazpik, Urretxuk eta Aramaionak bultzatutako zerbitzu enpresa publikoa da. Zubillaga Oñati hiltegi eta zatitze zerbitzuaren bereizgarri nagusienetako bat, baserritar eta abeltzainekin duen gertuko harremana da. 2022an animalien ongizatea bermatzeko ukulu eroso eta zero sufrimenduko sakrifizio metodoa ezarri zen, eta prozesu guztiak monitorizatzeko kamera ezberdinak instalatu zituzten. Animalien ongizateaz gain, Zubillaga Oñategi hiltegi eta zatitze zerbitzuak gizartean eragiteko bide ezberdinak jorratu ditu. Lanbideren bitartez, bere instalazioetan eskainitako animaliak hiltzea, prestatzea eta zatikatzea ikastaroa, UPV-EHUrekin Arkume proiektua, edo Ulma Inostruk enpresarekin karga ezberdinen manipulazioa ahalbidetzen duen ekipoen integrazioa. Debemen elkartearen eskutik, Eibarko udala, Errebal plaza. Errebal plaza, Eibar hiri erdian eraiki berri den erabilera anitzeko eraikin modernoa da. Bertan dago kokatua Eibarko azoka, Eibar eta inguruko baserritarrak biltzen dituen azoka. Asteleenetik ostiralera, goizero, era natural batean ekoiztutako gertuko produktuak eskaintzen dituzte bertan baserritarrek, garaiko barazkiak, fruta eta landareak. Modu honetan, kokagune berri honek kontsumitzaile eta produktoren arteko harremana indartzeaz gain, lehen sektoreari babesa eta bultzada eman dio. Astegunetako azokaz gain, bestelako ekintza eta ekimenak ere antolatzen dira Errebal plazan. Eibarko udalak, zein hiriko eta eskualdeko kultur eta gizarte eragile ezberdinek, euren ekimenak aurkezteko plaza ere bada. Goimen elkartearen eskutik, Zumarragako udala, Zumarragako azoka. Zumarragako azoka, bertako produktua, kultura, balioak eta Zumarragako aniztasuna batzen dituen larunbateroko topagunea da. Azoka, udalerriaren erdialdean hiri ekonomiako espazio gisa ezarri da. Azokatik abiatuta eta nortasuna eta kohesioa trakzio elementu gisa hartuta, energia eta indarra eman zaio udalerriko merkataritza sare osoari. Bertan, kilometro zero eta garaiko produktuez gain, beste hainbat postu daude eskaintza global bat osatzen dutenak, testila, moda edo etxerako produktuak. Zumarragako azokaren helburua, bertako elikagai ekosistema bat bultzatu eta garatzea da. Ekosistema honek, alde batetik, lehen sektorea integratzen du tokiko elementu bereizle gisa, eta bestetik, herritarren elikadura kontziente eta osasungarri bat bultzatzen du. Tolomendi elkartearen eskutik, Amezketako udala, Amezketako Peio Zabala gunea. Peio Zabala gunea, Amezketako ondare kultural eta naturala biltzen duen zentroa da. Azken urteetan, gainbeheran zegoen Ieraregi Bizkar errotaren eraberritze lanak burutu eta etxebizitza zen aldean, Amezketako ondare naturala eta kulturala ezagutara emateko zentroa jarri da. 2 solairutan banatua dago Peio Zabala gunea. Lehenengo solairuak kultura eta folklorea ditu ardatz, eta bigarrenak natura. Aralar, Arritzagako glaziar arana, Zazpiturri iturburua, Amezketako argizaiolak edo Fernando Amezketarrari buruzko informazio interesgarria aurkitu daiteke bertan. Egun, bisitarientzat harrera gune da, eta ikastaldeei, helduen talde antolatuei,
familiei eta norbanakoei zuzendutako eskaintza aberatsa du. Errota martxan ikusteko aukera, erakusketak, bisita gidatuak, talo tailerrak, hitzaldiak, ikastaroak eta abar eskaintzen ditu amezketako ondarea jasotzen duen gune honek. Urkome elkartearen eskutik, Zarauzko udala, Zarauzko merkatu plazaren eraberritzea. Zarauzko merkatu plaza 1903an eraiki zen Zarauzko herriaren zabalkunde eta eraberritze proiektuaren baitan. Merkatu berezia da, egunero zabalik dagoelako, astelehenetik larunbat eguerdira bitartean. Zarauzko merkatu plazan eraberritze lan ezberdinak garatu dira. Azkena 2022an burutu da. Bezeroentzat erakargarriagoa izateko eta baserritarren eta postukideen egunerokotasuna erosoagoa izateko helburuarekin. Merkatu plazaren berritzean lan ezberdinak egin dira. Baserritarrentzat postu berriak eratu dira euren beharretara egokituta. Takila sistema berria ezarri da, ate automatikoen sistema berritu da, fatxada ere berritu da eta zaborra bildu eta sailkatzeko espazio berria ezarri da. Hauetxek bada, Landaolako 6. edizio honetako arlo publikoan federazio ezberdinek aurkeztu dituzten 6 hautagaiak. Eta erakunde publikoen arloan irabazlea, 6. Landaola sariaren irabazlea da Zumarragako udala. Saria ematen Amaia Azkue eta saria jasotzen Mikel Serrano Zumarragako alkatea. Eskerrik asko, Landaola elkartari eta egiten ari zaten lan guztiari. Eskerrik beroenak bai administrazio ezberdinei, Eusko Jaurlaritzari, Foru Aldundiari eta honekin batera ere bai nabarmen goimen elkarteari, lehenengo sektorearekiko daukazuen begirunez aparte lan jardun ezberdinegatik eta honekin batera gure inguruneak eta gure lehen sektorea horrenbesteko indarrakin indar berritzen ari gerelako eta ari zaretelako egunero. Eta honekin batera ere bai zorionak gaurkoan sarituak izango zeraten guztioi. Zorionak bai, Beraztegiko alkateari Amaiari, lortu izan dezun zar berritze honetan daukazun ez dakit produkto izan leiken, baina gune oso nabarmen bat lortu dezu, zar berritu lan guzti horiek bideratu eta lidergo hartuta gero. Hitz labur batzuk nik ez dut ekarri, agaso horren peligro izaten da askotan, idatzirik ezerre, baina bai goraipatuko dut eta nahiko nuke, Zumarraga ohiko ez da honelako sarietan igual parte hartzen eta saridun izaten, Zumarragak bai beste esparru eta beste ibilbidetzu dauzkalako, baina publikoki aldarrikatu nahiko nuke. Zumarragako udalak eta egiten ari geran ez, landa inguruneko apostu firme hori eta landa eremu eta bertako ekoizleekin, lehenengo sektorearekin buru belarri saiatzen ari gerala ia azkeneko 3 legealdi hauetan. Eta honek ero bere emaitzak dauzka, eta emaitza guzti horiek lehenengo sektorearekiko daukan apostu hori. Jakinda lehenengo sektorea ez egun, baizik eta orain arte bizi izan duen egoera latz hori ikusita gero. Eta honekin batera ere bai lehenengo sektoreak badauka bere zerikusia esanaia eta bere ardatza Zumarragan, bertan Zumarragako azoka jarri izan dugu izpide, eta bertan izan bai da, lehenengo Europear fondo horietatik Euskadira etorritako lehenengo 6 milioi eurotako horietatik ia milioi bat etorri zalako, oindala 2 urte, proiektu hau eguneratzeko eta gaur egun errealidade izateko. Eta horregatik, eskertu nahi nuke beste behin goimen elkarteari, berai esker honelako ekimenak posible direlako, eta honekin batera ere bai danok bidelagun, izan da lortu dezakegulako lehenengo sektori hori indarrean eta gure egunerokotasun hortan firme eta fuerte izatea. Amaitzeko,
Baita ere, komentatu izan da, Zubilagako hiltegiko kide gerala, abeltzainak bai indarra dauka eta horiekin beraiek pasatzen dituzten egoera guzti horiei aurreiteko eta kalidazko ondo esan dan egiotzoiek, animalien eritzoiek eta emandako prozesu guztietan parte gera eta guretzako Zumarraga daukan aniztasuna tarteko hor ikusten dalako ere bai zer eragin daukan lehenengo sektore horrek, abeltzainak, nekazaritzak Zumarragan eta Zumarragako azoka proiektu general eta orotara kondutan hartuta, Zumarrako azoka larun batetan izaten da danok konbidauta zarete, Zumarrak izan duen eraldaketaren testigu izateko, eta lehenengo sektoreko proiektu ezin hobe horiek lortu eta danokin konpartitu ahal izateko. Komentatu izan da, izan zirelako gaur egun gera, eta hemendikan gutxira izango dira, eta testigu hori hartuta, gurean gero etorriko denei ahalik eta txukuen usteko itxastukuntasun hortan kalidadezko lehenengo sektore eta indar bat usteko bide hortan danok ezinbestekoak gera. Amaitzeko orain bai, eskerrak ematea eta kasu honetan bai ikuste ibilbide honetan Zumarrako hartura izan duen Rosari eskerrak. Azkenen lortu izan degulako, haina itxatua eta amestua izan den proiektu bat errealidade bihurtzea. Mila esker guztioi eta Zumarragara gonbidatuta danok zarete. Mila esker eta zorionak Zumarragako udalari eta Zumarragartar guztiei ere bai noski olako proiektu eta merkatu eder bat zuenean izateagatik eta joango gara bisitatzera nola ez. Eta proiektu pribatuak eta publikoak eta sarituak ezagutu ondoren, beste oso sari berezi bati emango diogu bidea orain. Emakumeak landa eremuan saria. Beti izan da garrantzitsua oso gainera emakumearen papera landa eremuan. Lan zaila, izkutuko lana, esango genuke urte askotan egin duena, eta oso eskertua izan ez dena gainera. Horri beste bide bat eman nahi diogu eta emakumearen lana nabarmendu eta balioan jarri arlo guztietan, baina nola ez landa eremuan ere bai gaurkoan. Beraz, ezagutu dezagun emakumeak landa eremuan, Landaola saria, nortzuk irabazi duten aurtengoa. Emakumeak landa eremuan saria. Sari honekin, landa eremuan, emakumeek eta emakumeen elkarteek egindako lan eskerga nabarmendu nahi da. Itzalean gelditu den esfortzua azaleratuz. Honela, Landaola sarien 6. edizio honetako irabazlea da, 1984 urtean Errezilgo 5 emakumeek sortu zuten Errezilgo azoka. Hasiera batean, Errezil sagarrari atera bidea emateko sagarralea saltzen hasi ziren, baina berehala balio erantsia eman beharra ikusi zuten. Bide horretan, Errezilgo udalak utzitako lokal batean Errezil sagarraren eraldaketa gune bat sortu zuten. Gaur egun ere, produktu nagusiak Errezil sagarrarekin egindakoak diren arren, bestelako fruituak ere erabiltzen dituzte. Konpotak, mermelada, membrilloa, garaiko babarruna, intxaurra, urra, gazta, horiek dira Errezilgo azokak ekoiztu, elaboratu eta saltzen dituenak. Produktu guztiak ohiko eran egiten dituzte eta gehigarririk bota gabe. Udaletxe azpian dituzte denda eta eraldaketa gunea. Bertan egiten dituzte elaborazio guztiak, etiketatzeak eta hortik ateratzen dira Errezilgo azoka markarekin. Entzun duzue bada Landaola emakume saria, Errezilgo azokarentzat da aurtengo honetan. Saria banatzen, Jone Fernandez, itsasertzaren garapenerako eta Europar politiketarako zuzendaria, hurbildu zaitez mesedez, eta saria jasotzen uste dut Errezilgo azokako ordezkariren bat badugula hemenez, gure artean, Begoña Galarraga, zatozona mesedez.
Errezilko azokan ordezkai bezala nator, ja jubilatuta nago, baina beste segitzeguelako poz handi bada, 30 urte inguru hasi ginen lan horretan, eta oandikan bizi gare, oztopoz oztopo gainditzen, eta eskerrik asko saria eman diazuenak. Eskerrik asko. Hor emakume kementxu eta langileak, hortxe zaudete eta jarraitzen duzue gainera, eta jubilatuta egonagatik ere badakit ez zarela oso urruti ibiltzen, ez da? Ez. Oso urruti ez. Jarrai dezagun bada eta honen bestez azkeneko sariari emango diogu bidea. Urteetako ibilbidea saritzen duena zuzen ere. Esker honeko saria da hau, urteetan zehar Gipuzkoako lurraldean landa eremuan honen kulturalen alde eta garapena sustatzen egindako lana eskertu nahi duena. Ezagutu dezagun Landaola sariaren 6. edizio honetan urteetako saria norentzat den. Ibilbideari saria. Sari honek izaera berezia du. Landa ingurunearen alde egindako lan oparoari eskertza egin nahi zaio aipamen honen bidez. Ibilbide oso bati dagokionez, Landaola saria, Oian Txiki kooperatiba. 80. hamarkada amaieran sortu zen Oian Txiki artzantza eta gaztagintza kooperatiba. Orexa, landa inguruneko herri txiki bat izanik, herriko gazte talde batek herrian lan egin eta bizitzen jarraitzeko adierazi zuen nahiari erantzuteko modu bat izan zen. Herri oso baten apustua izan zen, eta egun Orexako aktibitate ekonomiko nagusiena da. Gaur egun kooperatibak 10 laguneko lantaldea eta 1500 ardi inguruko hartaldea du. Bere produktuen artean, latxa ardiaren esne gordinez egindako idiazabal jatorri deiturako gaztak, gazta urdina eta hotzara aurki ditzakegu. Oian Txiki kooperatiba, artzantza kooperatiba bat baino gehiago da. Gaurko eta etorkizuneko Orexarren beharrei erantzungo dien kooperatiba izan nahi du. Herria gazteentzako erakargarria izaten jarraitu dezan, eta bertan lanpostuak finkatzen jarraitu daitezen. Kooperatibaren ikur nagusiena den ardilatxaren esne gordinez egindako idiazabal jatorri deiturako gaztez gain, berrikuntzarekin jarraitzea dute helburu. Balio erantzi handiko produktu gama berriak sortuz, turismoari ateak irekiz eta herriko ostatuarekin elkarlana bultzatuz. Ibilbide osoari Landaola saria beraz, Oian Txiki kooperatibarentzat da aurtengoan. Beraz, eskertuko dizuet orain Oian Txiki kooperatibako ordezkariren bat ez dakit hemen daukagun, Eneko Maioz, bai, eta Beñat Leunda, Eneko Maioz Orexako alkatea, eta Beñat Leunda Oian Txiki, ez da etorri? Zu? Barkatu, bai. Eta, Jorander, bai, zu ere etorri zaiz, hortxe saria. Lehendabezi eskerrak eman Landaola Federazioai sari honengatik eta baita Tolomendire bai gure izena proposatzeagatik. Bate baino gehiago pentsatuko du zeitegu gazte honek hemen, ezta? Ibilbideari saria eman eta hoxe hemen etorri naiz ni 32 urtekin, kooperatiba dituen urte kopuru berdinarekin sari hau jasotzera. Nik oain egia da, gutxi seguruna sari hau nik merezi detela kooperatiba guztietik, baina nahi toka duze gaur etortzea. Lehenengo burura etortzen zaizkiten personak dira duela 32 urte apustu intzutena proiektu honengatik. Jakin da oso proiektu zaila zala, zeltasun asko guztiala, herritar talde batek intzun apustu oso serio bat proiektua aurrera ateratzeko, esfortzu asko inez, dirua jarriz, gaur egun oso zaila den gauza bat,
Eta baita kontuan eukin nahi ditut, bideoan aipatu dan bezala oso ondo, gaur egun lan egiten duten langile guztiak. Eta baita komentatu, Oian Txiki kooperatibata zaigela hitzeiten, eta gaur Oian Txiki kooperatibak hartzen dula saria, baina azkenen Oian Txikik hartu baino, ni uste dut hasieratik Oian Txiki herri proiektu bat izan zela, herritik sortu zen proiektu bat, herritarrek sortu zuten proiektu bat, beraz gaurko sarian nik esango nuke horitxa guztiarentzako dela. Gero bai aipatu nahiko nuke, adibidez, duela 32 urte, udaletxean ere osabat zeola alkate, bere izan zen proiektu hau aurrera tozun oitako bat, eta, gaur komentatua, eta nirekin etorria Eneko Maioz, berari bai esker berezioat emanen nioke, ze ziur asko kooperatiba honeko 32 urte ez lituzke egingo, olako personak ez bagenitu eduki. Oain gaztategi berri bat egiteko proiektuarekin gabiltza, duela 32 urte instituzio publikoen laguntza beharrezko izan zen, derrigorrezkoa horrelako proiektua eta aurrera ateratzeko. Espero dugu proiektu berri honetan baita lagunduko gaituzuela, eta hemendik 32 urtera berriro hemen topatuko garela denok saria jasotzeko. Eskerrik asko denak. Mila esker bada guzti-guztioi, hauetxek izan dira, aurtengo Landaola sarien 6. edizioak eman dituen sariak eta baita noski hautagaiak ere zorionak, saritu guztiei eta baita aurkeztuak izan zareten ekimen ezberdinei. Landa ingurune garrantzitsu, nabarmen eta indartsu baldin badugu, hemen esan den bezala guztion indarra eta guztion ilusioa eta parte hartzea beharrezkoak dira. Beraz, jarrai dezagula lanean eta horrelako egunak ere garrantzitsuak dira, lanak aitortzeko eta egindako lan ona eskertzeko eta balorean jartzeko. Beraz, mila esker denoi, zorionak ere bai, eta orain mokadutxo bat hartzeko aukera izango dugu, hemen aitortu diren eskaerak egiteko ere bai, ez dakit agian. Eta horren aurretik baina argazki bat egingo dugu, saritu guztiak eta parte hartu duzuen guztiak hementxe bertan, eta ondoren esana mokadutxo hartzera eta apunteak hartzera ere bai. Beraz, egun ona izan dezazuela.